Oñatiko lurren zenbat dago zuhaitzez estalita eta uste duzu Debagoienean Gipuzkoa baino gehiago edo gutxiago dela? Emuten dago gehiago, mendi zinguratuta daude Debagoiena, así que nik hori uste. Nik gehiago esango neben. Nik uste dut gehiago, porque Oñati izan da beti baso zer lur guztiak baso eta pinuritxa, aristitxa, aritz eta pagota mendiziak oso zertuta. Ez nuke esango diferentzia handi da honi, baina igual gehitxu hau, Debagoienean, bai. Gehiago, gustako jaten gehiago izatea. Eta Oñatiko lurren zenbat esango zenuke dagoela baso ez estalita? Jakina dela Gipuzkoako azalerarik handizenak herrisa, igual uneko 50 da, ez dakit. Ez dakit gutxienez 75 gehiago igual, ez dakit. Bueno, imaginatzen dut asko, ez? Osea, edadura parke naturala hartuko bagenu, 80 ez dakit, altu txamarra iruditzen zait. Nik esango nire, neuneko 70. Debagoienean koniferuak edo hosto zabalak dira gehiago? Ez da kontrolik horren inguruan, ez dakit. Ez dakot ideiarik, bez? Baina hosto zabalak esango dut. Nik uste dut hosto zabalak. Bitakon bat bota. Koniferua, politxo badala, venga. Ez dakit, koniferak esango nuke hemen, kaletik biztenak bera daudelako, baina gila da gero basuan, hosto zabalak, ez dakit, 50-50. Eta zein da hemen inguruetako basoetako zuhaitz ohikoena? Eta bigarrena? Nik uste dut pinua eta aristisa, baina ez dakit. Pinua, izan leke da bat, eta aritza, adibidez? Aritza, ez dakit. Pues no sé, me imagino que los pinos más y ez dakit, pentsatzen dut gehien pinuak, eta gero ez dakit ze izen duen, ez dakit zein izango den. Zuhaitzik niretako pagua. Eta bigarrena arista. Ez dakit, pagoa eta pinua jarriko nituzke bat bestean aurretik, ez dakit zein, baina pinu gehitxoa igual. Venga, hoxe. Nik pinua dela esango nuke, baina jendea ez da pinuez arduratzen. Baduzu basoetan zuhaitz artean ibiltzeko ohiturarik? Eta zer onura ekartzen ditu horrek? Mendixan ibiltzen gara, oinez eta korrika, eta, lasaitasun noi ekartzen daz, eta gustura ibiltzen ez. Mendira joaten nahi zenean, edo basoan ibiltzera, uste dut, naturarekin kontaktu hori eta edukitzea, ona dela, guretzako. Salud mental, ya sabes que eso... Buruko osasuna da, erlaxatu egiten du. Oso ona da osasunarentzat mugitzea, eta horrela denbora pasa merkea duzu. Perretxigu zale izen naiz, eta perretxigu bilketan ibili zen naiz. Mendira bastante, eta gila baso pixkate kaotikoagoak, aritza edo pagoa daudenak eta beste esparru batzuk ematen dira, holako goroldilo guneak eta paisajistikoki asko ze politiagoak. Eta uste duzu ondo zainduta daudela zuhaiztiak, egoera honean? Ni pasean izenetik enbuten da ondo dauela. Gero horre garbiketa eta ikusten dira mendixan dauzela, ezike nik itxura honean ikusten dut. Ez esango nuke. Koniferan ikuste jabek zainduko dituzte, ez da, nola bai. Eta gero basua, niko txukun, iritzen zaitu dela, Zaindu, bastante ondo zaintzen ditu hemen basuak. Nik uste ez? Ukiten da zaintza, ez dakitena da, zenbaterainoko ondo txarto, baina uste baietz. Pues no sé, yo cuando voy al monte echan limpieza de hayas. Ni mendira noanean pagoak eta bota egiten dituzte mendia garbitzeko, dena itxita dagoelako, baina gero mendiak zikin egoten dira, benetan diot. Jendeak ez du mendian lan egiten, lantegira doa eta kito. Baserritarrek inausi egiten zituzten, bota orain ez dute horrelako ezer ere egiten. Rodaban, tiraban y hacían de todo. Ahora no hacen nada de eso.